esan beharra dago, Frankoen eraginez, da Frankoen eragileen bidez, ikastola txikiak Durangaldean itxiarazi zituztela, Illorretako atartean, barnean, baina beste hainbat ere bai, edozein aitzakiarekin. Inspekzioak etortzen zirela txitean, pitean, eta... Zornotzar herri euskaldun bat artean. Eta etortzen zirela, eta edozein zen aitzakia, komun bakarra zeukalako batzutan, beste batzutan umegi kopuru nahiko etzelako, edo ez dakiz zer, edo beste batzutan patiorik etzeukatelako, aitzakiak desberdinak izaten ziren da itxi egiten zituzten. Hori da, beste presio erabat, Euskal Herriaren kontrako eraso. Barkatu, Ez uste dut hori esan beharrekoa dela, ala izan zela, ez hemen bakarri leku askotan. Illorretako ikastola, une batetan egon zen, 3 etxetan bananduta, gogoratzen dut. Eta bat izan zen, Elorriagatarren, Juan Elorriagan etxean, jantokian, beste bat izan zen, Pedro Zugazartazan etxean, sakristaua, haren etxean, uste dut, eta beste bat lonjan baten, urrestitarrak utzitako lonja baten, edo, hor, eta ez behin bakarrik, gehiagotan ere bai. Ikastola itxi, egin behar ziren reformak, eta hori. Hori, baimenak lortu ezkero, ze baimenik gabe ere, luzaroan egoten ginen, ikastoletan. Eta baimenak lortzeko, Madrilera joan behar, betik norbait importantea edo abade edo militar edo erdi ministro izan dakoan mesedetan edo karlista euskaldunen bat tartean edo... Aristarrak, Elorrioko eristarrak. Eristarrak, eta hori ja hor Gorostiagak eta asko jakingo dute, ze horrek ibili ziren bai Illorretakoan eta bai Durangoko baimenak, Anton Alberdi eta hauek jakingo dute horren, jakingo zuten, tamalez goaz daizkigu batzuk, horrek jakingo dute nondik nora ibili ziren, ni Gorostiagari entzuna diot, halako historio asko ez. Eta niretzat horri dire, zapalkuntza tipo batzuk, ez da?